Nafarroako Pirineoetako naturari buruz hitz egiteko Nafar Gobernuko teknikariekin elkartu gara eta bueno, 4 ditugu aurrean eta beraiei utziko diegu beren burua aurkezten. Kaixo? Egunon? Egunon Maite, Mikel Riparaz naiz, ingurugiroko teknikaria eta nire lan tokia batez ere Pirineo aldetan kokatuta dago. Erronkari aldetik, Luzaideraino eta gero hego alderantza, Monreal alderaino, más o menos hori da gure zonaldea. Eta nire bereiztasuna edo basogintza arloan edo lan gehiago egiten dudala. Oso ongi, eskerrik asko. Ni Inigo Villanueva naiz, bera bezala egunon, ingurumen saileko teknikaria, eta nire kasuan lan eremua pixko bat mendebalderagokoa da, eta hemen baztan ingurutik ere hasten da, hemendik mendebaldera, eta erran dezakegu Pirineoko azken zentzu edo azken muga hauetan tokatzen zaigula lan egitea. Oso ongi. Asun Berastegi, naiz ni? Nafarroako ingurumen kudeaketako langilea, biodibertsitateko teknikaria naiz, eta nire lan arloa flora eta habitat dira, flora eta landare dira, eta Nafarro osoan egokitzen zait lan egitea. Naturazko balioak dauden tokietan. Egunon, Miel Mari Elosegi, Nafarroko Gobernuko teknikaria, biologoa, eta Nafarroko iparralden zentratzen da nire lana. Batez ere Natura 2000 eremuen ingurun, eta horko kudeaketak eta horko milion basaltza. Hoxe. Oso ongi, uste asko ikasiko dugula orduan zuekin. Aurreko, Lue urtzara hurbildu garenean adibidez, ikusi dugu gizakiak urtegi batzuk sortu dituela, orduan hor dagoela aisialdirako gune bat babesgunea dela ere, gutxi gora bera, nola uste zuek kudeatzen dela aldaketa edo eragina handia aldu aisialdirako den eremu bat ere babestua egotea? Posible da, bateragarria egitea. Eta hortan gabiltza. Jende asko joaten da, oso eremu elegantea da, politxe, egun pasarako bikaine, freskure, itzala da, hegoaldiarrakin dotorea. Zein behar da? Bueno, pixkate, kudeatu, jendea non, eta non interesatzen den gehiago, eta non gutxixeo, eta hori posible da arautzea. Eta leku bet merezi duna. Balore naturala handi dauzke, baina aisialdirako ere oso egokia. Ni landaren ikuspuntutik lehurtzen azpimarratu daitekena da, bada leku bat artifizialki sortu dena. Baina horko ertzetako habitata, sortu den habitat hori, nun uraren maila igo eta jaitsi egiten den zati hortan. Horre habitaten baldintzak oso bereziak dira, eta landare berezi batzuk sortzen dira. Etor badaukagu leku horretan badaukagu Nafarroan babestuta dagoen landare bat. Eta pixka bat kontraesan hori, guk artifizialki sortu dugun habitat bat, nola den egokia zenbat espezientzat, eta pixka bat azpimagarria. Eta inguruan uste dut pagadiak direla nagusi, superatzen dut, pagadien ezaugarriren bat edo zenolako pagadiak izango ditugu. Badakigu batzutan pagadiak oso altuak izaten dira eta adarrak ez dira horren azkar zabaltzen, beste batzutan ez, arrazoirik edo egon daiteke hontarako? Pagadiak azkenean Nafarroan 130.000 hektarea baino gehiago betetzen dituzte. Orduan, horren barnean, bai habitat aldetik, lur aldetik, kudeaketa aldetikan, baditugu mota eta era desberdinetako pagadiak. Naiz eta guk gotxira begitu eta landarean artean, iaia gehienetan pagoa den nagusi eta pagoaz gain, bertze espezietako landare gutxi ikusi. Orduan hor baditugu zoruaren edo lurraren arabera, badagi azidofiloak, lur horiek normalean pixko bat pobrexiagoak edo izaten direnak, eta bertze batzuk kalzikolak edo dire sustrato edo jatorri kalizoa duten gainean sortutako lurretan ateratzen diren pagadiak. Era oso simple batean azalduta. Eta kudeaketa aldetikan ere bai, pagadi mota desberdinak daude,
gazteak, helduak, badire batzuk tantai bezala kudeatuak izan direnak, batez ere zura eta lortzeko bideratuak, eta bertze batzuk mugarratuak edo altura betean kimatuak, horiek normalean, pues helburu bikoitz batera zuzendutakoak ziren. Ez pagoa bakarrik, lizarrak eta ere baditugu, kasu honetakoak, baita gaztainondoak, aritzak ere bai, eta horiek bilatzen zutena zen nolabait errateko, bai, hazienda izate albideratzen zuten, horretarako bazkara zerbait izaten zuten, bai pagatxare bai, baita aritzen kasuan eta frutua eta ere bai, eta bertze kasuetan ere bai, egurrak eta sortzea. Bai, erretzeko egur txikiak. Orduan, forma berezi hori antropizatua da, gizakiak bilatutakoa da, baina bateragarri egiten ditu eremu berean, pixka bat hazienda izatea, eta baita ere zuhaiztia, zeren zuhaiztia heldua denean, ez da inolako arazorik, baina gazte edo lehenengo etapa horietan, metro erdi, metro eta erdi bi dagoenean, haziendarekin bateragarri egitea ez da batera erraxa. Ni Ibon Mentza naiz, Taberna Garralurreko kudeatzailea, eta gu tokiko ekintza talde bat gara, orain dela 25 urte sortu zuten Taberna Garralur mendialdeko udalek, eta gure helburua, gure egitekoa, mendialdeko garapenan laguntza ematea, albidetzea, eta mendialdeko eragileei bere proiektuak aurrera eramaten laguntzea da. Zer dira Pirinioak Taberna Garralurren ikuspegitik? Pirinioak, Nafarroako Foru Erkidegoaren azaleraren 15% da, zonalde oso handia da. Beraz, arreta berezia ezarri bat zaion lurralde bat da. Populazioan ez eta 15% izan azalera, populazioa ez da 1% heltzen, Nafarroako 1%, eta horrek esan duan bezala lurralde horri arreta berezi bat ematea eskatzen du. Pirinioetako herriek ze eboluzio ematen ari dira azken 25 urteotan? Azken 25 urteotan eboluzioa nahiko kezkagarria izan da, hau da batez ere populazioa murrizten joan da, populazioa joan egiten delako beste leku batzutara bizitzera, parte bat behintzat, eta 2013-tik 2017 populazioaren 17% galdu du Pirinioak, Nafarroako Pirinioak. Eta horretaz gainera, populazioa gero eta zaharkituagoa da. Biztanle kopurua jaisten ari da? Orduan, populazioa jaistearekin batera, alde batetik, egia da, lehenengo sektorean ustiapen batzuk itxi egin direla, baina baita ere aukera berriak sortu direla, adibidez basoen ustiaketan, edo turismoarekin lotuta, ezta? Tendentzia edo joera hori nola geldiarazi daiteke? Egia esan, oso zaila da erantzun bakarra ematea, ezta? Azken finean fenomenoa oso konplexua da, eta arazoak askotarikoak dira, aukerak ere badaude asko, eta nik uste dut ez dagoela politika bat edo lan egiteko linea bakarra, baizik eta fronte askotan lan egin behar dugu eragile guztiok batera, ezta? Adibidez, Nafarroako Pirinioeko Mahaiak bai eskatu dio parlamentuari lege berri bat egiten den bakoitzean, behintzat 5 minutu pentsatu dezatela lege horrek nolako eragina izango duen Pirinioan, ezta? Hori izango litzateke bide bat, badirelako lege asko, adibidez, lehenengo sektoreko ekoizleei asko mugatzen diena bere jardueren aukerak. Edo beste adibidea jartzekotan, merkataritzari diru laguntzak ateratzen direnean, puntuak ematen dira denda bat dendarien elkarte batean sartuta dagoenean. Hori oso ongi dago elkarteak sustatzeko, baina Pirinio bezalako leku baten ez dago masakritikorik elkarteak sortzeko. Orduan, Pirinioeko dendak, non gainera behar berezia dagoen dendak mantentzeko eta zerbitzua mantentzeko, diru laguntza horietan kaltetuak dira, hain justu, ez daudelako egokituak edo ez direlako kontutan hartzen leku hauetako beharrak, ezta?
Eta Pirinetako herrien edo eskualdeen artean desberdintasunak daude. Bueno, nik esango nuke dinamika orokorra antzekoa dela Pirineo guztian. Egia da, bailara bakoitzak hartu erronkari, zaraitzua, ezkoa edo erra baditu berezitasunak, baina joera nagusia berdina da. Egia da gero, bailara bakoitzean ere, ez dela berdin baiarako hiriburua edo herri txiki bat, populazio oso gutxi duena, hor badira desberdintasunak baiara bakoitzean barnean, ezta? Baina oro har, nik uste dute lurraldea bere osotara hartuta dinamika oso antzekoa dela. Kaixo, Mikel Beldiberso dut izena eta mendigidari lanetan ibiltzen naiz. Zer dira Pirineoak mendizaleentzat eta Nafarroako Pirineoak? Hori, etxeko parkea, etxeko jolastokia, gure atzeko patioa. GR11 eta berari loturiko ibilbideak nola definituko zenituzke? Hori, parke hori edo jolastoki hori ezagutzeko ditugun errestasunak edo ibilbide horiek, ez? Zer dut erakargarrien Nafarroako Pirineoek eta GR11ak? Nafarroako Pirineoak etxekoendako berak duena, ez? Lehendabiziko mendi garaiak dira eta hori mendizaletasun nola pixkat altuan egiteko jokatzeko aukera ematen duten txokoak. Nafarroako zatiare dagokion GR11 zatia gustuko alduzu, erabilia alda? Bai, gustuko pila bat eta erabilia nik uste gero eta gehiago. Vale. Orain, azaldu pixkat etapa GR-ko etapak, gutxi gora bera. Segun eta ze aldetik hasten zaren, bai hasiera bai bukaera bezala hartzeko, bai kostaldetik, Nafarrotik ateratzen deneraino, pasatzen diren leku guzti horiek, nik uste kostaldetik hasita, gure kostaldetik hasita, Kabodei Gerro delakotik, Pirinioaren dimentsioa pixkanaka ezagutzera ematen dizun, ibilbidea bezala nik hartuko nuke. Azten zara, media montaña edo deritzona, basoak, eta jazten zara mendietan eta baiaretan sartzen, eta pixkanaka altura irabazten hasi, eta nik uste ikustera ematen dizula, aurre ikuspen bat, zer topatuko duzun GR guztia bukatzerako. Eskola hon alda Pirineoak mendizaleentzat? Kristona. Nafarroa, Huesca, Lerida, Aran, Andorra, Girona, Nafarroako GR11 aldai ibialdirik errexena eta jendearen gandik erabilirena? Errexena ez dakit. Zentzu baten, teknikoki hitz egin da, agian bai. Baina, bilbide guztiek daukate berezitasuna, ez? Ez da behar teknikoki igual eskalada ez da behar, ibilbide hontarako, baina, bai dituela, bai garaierangatik edo lurrarengatik, harri asko edo delakoagatik, zailaiago hartu daitezken zenbait txoko, eta zentzu horrekin igual bai izan daitekela errezago, baina ondo segitzea eta daude hainbat kontuan izan beharrekoak mendian ibiltzeko, horrek zailtasuna ematen dioten aurri, bai eguraldi aldetik, denboren aldetik, orduan erreza zerbait bai, baina badauka bere koska. Nafarroako GR11ko zein ibilbidea gehien maite duzuna? Nafarrokoan, igual gertutasunagatik gure etxetik gehien ezagutzen dudan txoko horietek, izango zirela bai Irati aldetik pasatzen dena, bai hori, zonalde guzti hori, nahiko gustoko dut. Mendira joateko zaletasuna baldago eta ezagutza? Edo errexegi eta ziurtasun neurriak kontuan hartu joaten gara mendira? Zaletasuna badago pila bat. Formakuntza, nik uste gero eta gehiago jendea saiatzen ari dela, kirol hau praktikatzerako orduan, alik eta ikasketa gehien edo formatuen egotea, baina, denetarik dago, eskalkintasunarekin, egongo da jende pila joango dela mendira, eta, jendeak duen garrantzia duela, asimilatzen duela, eta, egin beharreko etxeko lan horiek, horako ibilbide bat egiterakoan, egiten dituenak. Zalku mendietara horbildu nahi duten horientzat? Etxeko lan horiek ondo egitea, etxetik.
Olako tamaina duen trabesia bat aurre egiteko behar dira gauza asko prestatu aurretik. Mendi bialdiak egiteko, mendi datzai batekin joatea? Bueno, lan aldetik negatiko baina igual ez da ondo prestatuta, igual ez zen ezinbesteko izango. Aipatu duzu orain Ugatza. Ugatza Nafarroan badauka bizitoki desente Pirineoetan ikusten da, haitzetan. Ze berezitasun dauka Ugatza? Normalean Ugatza asko ibiltzen dira, bikoteka, bakarka... Asko ez. Ugatza da sarraskiale bat, saiarren tamaina du, baina itxuraz desberdina da, buztan zorrotza, hola puntan bukatzen dena, eta bera naranja horiska, bai? Hasieran beltzak, baina gero joaten die helduekin ala, horitxu naranja bihurtuz, gorritxuz. Nafarroan, Ugatza ikusi dezakegu ia iparraldean non nahi, baina batez ere Pirineo aldean. Urtero izaten ditugu, 4, 5, 6, 7, bikote, hirukote batzutan, bai? Hor ere, beren ohitura dituzte. Hirukotek ere badia. Bale, zenbat ume? Aurten, bat. Iaz, bat. Aurrekoan, bat. 2, 0, hola gabiltza. Nafarro guzien, Eta Pirineo guzien, mordoska bat. Pirineon, zakit, 150, bikote, hirukote izanen dira. Nafarroan 5, 6. Bueno, lan handia eginda Ugatzekin, segimentuen, badakigun non dauden, batez ere hor Pirineotan, Erronkari, Saraitzu, Irati aldea, horko basozainek urtero sartzen dituzte ordu mordo bat hauen atzetik, asko dakigu. Lan desente eginda, baina ez da lortzen zabaltzea, bai? Azkeneko urtetako lorpen handina izan diteke Aralarren bikote, hirukote bat daukagula, eta kabia indula 2 urtez egida, baina ez du umerik atera. Esperantza da egun baten hor errotuko dela, eta Aralar izan liteke trampolin bat, Euskal Herriko, Euskadiko mendietara joateko, Errioxara, ateratzen da Pirineotik, bai? Mende balderago da olako. Neko lan. Hor, arazo batzu dauzka espezione da, oso xelebrea, Ugatza. Ze pasatzen da putrekin, baina ez pasatzen da, baina ozien lekun malkor bat eta kabi bat daukazu, bai? Eta dauzkau, nik ez da gizien bat dauzkau, 3.000 bikote baino gehiago Nafarroan, saiarrenak. Eta inda 10 iztu edo 15 iztu azkeneko 40 urtetan, bai? Gure begin biztan ikusi da, disparatu indela, bai? Eta Ugatza, esaten da, bai, lehen pozoia zeon, tirokatzen zien putrek, bai, eta besteke bai. Eta guain ez da pozoik hau biderkatu bada beste azeatik ez, ez? Edo pixka bat goraka sikiera, ez? Bai, beste gauz batzuk sartzen dira, ez? Lurraldeko horrak dira, bai? Ni hemen baldin manao fuera hortik, fuera hemendik, utzi nahi, nire bikotea, bai? Eta hurrengoa da, ez dakit non, kilometrotara, bai? Saiarrekin ditzake koloniak, ehun, hor, aritzakun horri zaten. Baina alde horrekin bakarrik ez dago horrekin behitu ze aldea. Gero saia herritara jetxe diteke. Bai, hor leku lasai xamar bat, herrin bertan pan, jetxe ditezke 200 eta garbitza ditute behi bat, bai? Zera Ugatzak ez, Ugatzak nahi do diskrezioa pixkat, bai? Izugoa, orduan ja, komplikatzen zaizu. Izue baldin batza hemen, jende alde guzitan, leku bakartiak behar ditu, ez? Bai, orduan. Zailtxeago. Hor gabiltzan, nik uste Pirineotan azkeneko urteetan hobekixo gaudela orain dela urte batzuk baino hala ere, oraindik gabiltza kopuru txikikin. Eta gero daude paskaleko batzuk Pirineotan Ugatz asko biltzen dituztenak. Guk ez daukagu paskaleko handirik, paskaleko txikik dauzkagu, nahita gainera. Ez ditugu Ugatz guzik ekarri nahi, baldintzak pixkat artifizial bihurtzen dialako. Nahi dago, Ugatzak zeuden bezala, natural xamar, bai? Baina Aragonen, Katalunian badaude, paskaleko erraldoi batzuk. Eta hor biltzen dira Ugatz pila bat. Eta horrekin lortu dute bikote gehiago, hirukote gehiago izatea, bai? Hor gora egin da, bai? Bikote eta hirukote gehiago daude Pirineotan, baina produktibidadea zenbat ume ateratzen dituzten urtero, gero eta okerrago, bai? Oso gutxi. Eta badirudi, paskaleko hoitan, behin arten salsa handi dauzkatela, ugaltzeko eremu zabalak behar zituztela eta hortara itxuta zeudela, eta guain Ugatzak hurbilago daudela, behin arten salsa hundik lurraldea defenditzeko orduan eta bar, eta horrek ez dela laguntzen, ez? Orduan hortxe, ez dakiz esan. Hobekio gaude, Iberiar Peninsulan nahi askatzen
Kantabriar menditan, nik uste hasi diela ia kumatzen edo, bueno, kumatzeko biden daudela, eta Andaluzian, Andujarra Cazorlan. Cazorlan askatu zituzten, eta ia hasi dira kumatzen, duela, ez dakit, 3-4 urte, urtero ume bat, bi, hobekixo gaude. Baina beti txilentxalan, gutxikin gabiltz. Arkaitza egiten badiolako, edo esaten da. Zerrikitu batzuk, txuloak. Txuloak eta horietan beti atatzen da lurra zerbait, eta espezie honek bazka edo bilatzen duen edo igual dezakeen, ez? Pinu beltza, pinu sunfinata, Nafarroan kokatzen da oso esparru mugatuan. Berezian, bai. Larra zonalde hortan, oso kurioso da, zeren esaten duzuna zu erronkari aldera zuatzenean ikusten duzula arkaitz edo eremu hori eta hain basatia, hain lehorra, hain ez dakit, txarra bizitzeko ez, eta nola, mendik eta ara, eta ikusten dituzulako arbola horiek. Bueno, gaur egun ez du inolako, entre comillas, produziorik eta antxe bizi dire, uste dut oso toki berezia dela, batez ere, haren inguruan eta bizitzen direlako beste animali batzuk nahiko murritutak eta dauzkadenak, adibidez, basoilarrak eta, por ejemplo, ez? Orduan, espezie bezala, oso interesante, oso toki txiki baten dagoelako, hortik ateratzea, gaur egun ez du inolako zentzurik, ustiatu ez da ustiatzen. Bat ere. Nafarroan, Beti esan duguna, nola baite da. Modu esanguratsu bat ameintzat ez? Nafarroan erreserba dago. Ez dut esango, nun baiten edo arbola bat erortzen bada, ez duten ikartuko. Ez dut ezala, baina ez da ustiatzen. Hori bat ere. Kudatzen da, lehen esan dugun bezala, ez egitea, norbait ere, beste, bai. Hori ala da. Ni uste dut, ustiapen aldetik, ondoko tokirik edo urgina esateko izango zen, igual, Katalunia aldean, bai, biolako baso batzuk, espezientakoak, ustiapenak eta egiten direnak, Nafarroan, bat. Zero. Guretzako arraroak diren aleak gainera, zuzenak, lodiak, luziak, eta hemen dituguna, ala moduzkoak erdi okerrak, oso zaikusgarriak, hemengo pinu dibeltzaren. Badirudi ez dira espezie berekoak ere, baino bai izan bai daitezke, hor Belaguako refugio ondoan bai badire zulo baten eskiltzarratik barrura eta hor badire, bere momentuen ez diapenak aprobetxamentu egin ziren, igual duela 70 urte, 70 urte, eta seguramendi handik izaiak pinu gorriak eta seguramente pinu beltzaren bat edo aterako ziren, seguro. Olako zuko batzuk, seguramentean arbol politak edo topatuko ez duten, jazta, gaur egun, zero patate. Eta zenbat herri sartzen dira Pirineo mendialdeko mapan? Bai, Pirineoa momentu honetan, Pirineoko mailak Pirineoa definitu duen bezala, 32 udalerri dira. Eta bertan, 6.000 pertsona, ia 6.000 pertsona daude erroldatuta. Nahiz eta, segurazki, Pirineoan bertan egunero bizi den jendea, 4.000 pertsonara ez den heltzen. Eta zenbat kilometro karratua dugu gutxi gora bera? 1.938 kilometro karratuko osatzen dute Pirineoa. Nafarroaren azaleraren 1,5 da gutxi gora bera. Eta zer rekurtso edo baliabide dituzte Pirinetako herriek? Egia esan, Pirinetako herriek baliabide handia dituzte eta aukera asko daude Pirinioa garatzeko. Badira Pirineoaren beste zati batzuk, adibidez Aragoien, non herri gehienak hilda dauden. Nik uste dut Pirineoan oraindik badagoela bizia eta aukerak badaudela. Gertatzen dena da, Pirineoan lan eta bizi nahi baldin bada, bertan bizitzeak eskatzen du, adibidez, langileen gehienak autonomoak dira. Orduan, kontratu batekin lan egin nahi duen pertsona batek, igual, zerbitzu publikoetan aurkitu dezake lan bat, baina ez dago hainbeste aukerarik zentzu hortan. Nik uste dut, Pirineoan lan egin nahi duen pertsona batek, ekintzailea izan behar duela, baina aukerak badaude, aukera asko badaude. Orduan,
Lurraldeak baliabide oso garrantzitsua ditu, paisaia, turismoa, gastronomiari lotuta, ohiturei lotuta, ezta, hor daude adibidez azken urteetan garatu diren Almadiaren eguna edo Otsagin egiten den horipean, gero basoa dago, baditu, eta gero badauka ere gizartean baditu mugimendu sozialak, konpromisoa dutenak Pirinio aurrera eramateko, ezta. Orduan nik uste dut baliabideak badaudela eta aukera badaudela eta aprobetxatu daitezkeela. Eta zer dira garatuenak? Bueno, bailara bakoitzak, bailara ezberdina daude eta bailara bakoitzean baduzu normalean hiriburu bat, populazioaren gehiengoa biltzen duena eta gero herri txikiago batzuk inguruan, ezta? Horiek nolabait zerbitzu zentro edo bezala funtzionatzen dute, adibidez Espinal, Erloko kasuan, edo Izaba, edo Otsagin moduan. Ez da, horiek esan genezake garatuena daudenak, zerbitzu gehiago eskaintzen dituztelako. Etorkizuna begira, zen neurri hartu beharko litzateke jende harrietan garatzeko? Bueno, esan dugun bezala, nik uste dut mendialde garatzeko aukera asko daudela. Nik uste dut, bai guk garapen talde bezala eta baita ere politikariek eta kontuan izan behar dutena da, egin behar dena da, bertako errealitatea zein den kontuan hartu eta egiten diren neurri eta politikak horretara egokitu, ezta. Esan dugun moduan, bertan lan aukera badaude, asko daude, gainera enpresak sortzen ari dira momentu honetan, baina bertan bizi nahi baldin badu norbaitek, segurazki kontuan izan behar du autonomo izan beharko duela eta bere negozioa montatu beharko duela, ezta. Ez du mundu guztiak hori nahi, baina hori nahi duen jende asko ere badago, ezta. Orduan, alde batetik, errealitate hori kontuan izan behar da, ezta. Ekintzailetza bereziki lagundu behar da, berrikuntza ere ekintzailetzan, lehenengo sektorean, nik uste dut orientiak paper garrantzitsua izan dezakeela. Gero beste horri lotuta ere, nik uste dut populazioa bertaratu dadila erraztu behar dela. Pirinioan oso aukera gutxi dago alokairuzko etxebizitza lortzeko, eta horrek kanpotik Pirinioara igual egon daiteke jendea pentsatzen ari dena edo gustatuko litzaiokeela Pirinioan zeoz saiatzea, baina etxebizitza eskaintza oso murritza da, horre neurriak hartu behar dira. Nasubinsarekin batera ari gara lanean etxebizitza publikoa nolabait merkatura ateratzeko alokairuan. Beste neurri batzuk izan daitezke, adibidez, lehenengo sektoreko ekoizleei, osasun legedi aldetik, enpresa handi bati eskaintzen dizkioten neurri berak bere izango duta. Adibidez, lehenengo sektoreko ekoizleei, osasun aldetik eskakizunak dira, enpresa handi bati egiten zezkion berdinak, ezta, eta horrek ez du zentzurik, adibidez, iparraldean bestaldean hori ez da horrela, bestera batera funtzionatzen dute, eta orduan, bertako ekoizleek ezin dute bertan bere produktua saldu. Hori izango litzateke beste neurri bat. Gero, esaten genuen bezala, diru laguntzak eta diseinatzerakoan kontutan eukitzea zein den Pirineoan egoera, ezta. Gero nik uste dut baita ere kontuan izan behar dela Pirineoan jende gutxi bizi da eta komunikazioak bertan oso zailak dira. Ez dira Pirineoan alde batetik bestera jateko denbora oso posatzen du, errepideak mendiko errepideak direlako. Nik uste dut dinamizaziorako ere laguntza behar dela Pirineoan, laguntza berezi bat, teknikare jarri behar dira. Nik uste dut hor erakunde publikoek eta garapen taldeek badugula zeregin garrantzitsu bat. Hain zuzen, zonaldean sortu daitezken iniziatibak hobeto laguntzeko. Badaude mendikitan nahiko Pirineoetan taldei laguntzeko? Hori eskaeren arabera. Gaude, kuadrilla majo bat, gero eta gehiago, lanbide bezala hartzen dugunok mendik idaritza hau, baina, orain arte, eskaerei aurre egiteko, ez dakit, hortik handoa. Ongi zainduta daude Pirineoak, natur ikuspegitik? Bai Pirinioak, bai mundua orokorrean ez dago ondo zainduta. Ez dugu behar bezala zaintzen, baina, mantentzen da.
eta zer egin beharko litzateke hobe zaintzeko? Bakoitzaren kontzientzian ondo sartu naturaren inguruan beharko genuen zaintza hori edo ondo bermatzea, barneratzea. Zu mendiko gidazera eta eskaladan espezializatua. Nafarrako Pirinioek eskalada egiteko lekua proposak aldituzte? Bai, kristonak, eskalatzeko pareta ikusgarriak Pirinioan. Etxetik gertu gainera, zenbait pareta oso politak. Eta nola edo nondik etorri zen zure mendizaletasuna? Bagia esateko familia aldetik ez, zeren nire familian ez dira oso mendizaleak izan inoiz, baina, lagun batzuen bitartez, gaztetan, esaten zirenela, las malas influencias nire kasuan izan ziren onak, ezagutzera eman zidaten eskalada mundua gainera, hasieratik, eta horrek eraman zidan, gero eta gehiago praktikatzera, eta engantzatu nindun, da hor geratu naiz. Mendi eskolaren bat dago mendi gidakuntzaren inguruko heziketa bat edukitzeko? Bai, adibidez hemen Nafarroan Altsasun ematen dira, ematen ziren bere garaiak, ez dakit nola duten izena, nola gaite esateko titulazioa ematen zuten, nola esaten den, euskaraz izen teknikoa, esan nahi dut, baina bai Irunberrin, bai Lekarozen edo, naturaren inguruako ikasketa horiek bat zauden, eta ja teknikoagoak mendigidari baten helburu bezala, gidaritza titulazio hori lortzeari begira, Altsasun adibidez sortu zen eskola, bai mendi ertaina eta eskaladako gidaritzan ibiltzeko titulazioak ematen direnak, eskaintzen direnak, eta gero, Nafarroatik kanpo badago Euskal Herrian, Bizkaian badago Durangon beste eskola bat, Kirolen, eta gero, bai Katalunian, Aragoien. Zure ustez, arautu beharko litzateke goi mendiak egitea? Arautu mendi batera joatea, etikoki dauden arauak bai ondo ikusten ditu dela, baina beharrak denak ditugu ere bai mendira joateko, bai zaintzaren inguruan eta ezin dugu bakoitzak gure buruatik pasatzen zaiguna egin, baina bizitzaren arlo guztietan bezala, Baina kontrolatu bai, baina zenbait gauza exigitu, adibidez pagatzearen eta hori ez du ondo ikusten. Arrisku gehiegi hartzen aldira mendizale batzuen aldetik mendiak egotzerakoan? Bai, batzuen aldetik bai, beste batzuengatik ez da lehen aipatu duguna, Gu segun ze aktibidadeari aurre egiteko formakuntza bat edo prestaketa bat behar baduzu eta ez duzu hori egiten, arriskua izango duzu gero eta gehiago. Azkenean dago gestio puntu bat, nahiko garrantzitsua eta etxetik egin beharrekoa dena. Zein dira zure ustez Pirinioetan ibiltzeko bete beharko liratekeen baldintzak? Lehenbizi formakuntza eta ezagutza. Norberaren gabeziak eta aukerak bai teknikoki, fisikoki eta guzti hori, eta gero zoazen leku hortara edo horrek dituen berezitasunak. Zailtasun aldetik ere bai, eta arriskuengatik ikasi behar da zerbait, eta jakin behar duzu nora zoazen eta nola zauden mendira joateko. Eta eskalada egiteko ze prestakuntza mota beharko litzateke, zure ustez? Hori da bai teknikoa. Pertsonalki bai behar dela prestaketa bat, zenbait beldurrei aurre egiteko, eskaladarekin beti lotzen dugu, bertigoa edo lakoak, pareta altuerak eta hola, baina gehien bat teknikoki daude zenbait maniobrak, ezinbestekoa direnak, eskalada segurtasunez praktikatzeko. Zuri mendiak zeman dizu eta ze kendu dizu? Eman pila bat, eta kendu ere bai. Bastante gehiago eman didanak kendu diana baino, baina azkenean balantza hor dago. Beti positibo ateratzen ari da momentu hor segitzeko, bestelaz nik ustez nukela segituko. Metatzen den zoikatza horretan esan dugu lehen, bertako landaredia ingurutik iristen dena, ez da erabat deskonposatzen eta metatu egiten da. Orduan, sakonean dugun materia hori, zar hori, ez dena deskonposatu, zarragoa izango da. Orduan, hor guk lagin bat ateratzen badugu, lagin hori izango da, odi baten itxura izango da. Odi luze bat ateratzen badugu, belaten 4 metrotara iritsi gaitezke, arxuiren ia 4 metrotara ere, hor ikusiko dugu zatika, garai desberdinetako landarediaren islada bat.
eta horrek ematen du sekulako informazioa, paisaiak, kudeaketak izan duen aldaketa ezagutzeko. Orduan, badaukagu indar hori, ez? Garrantzi berezi hori, aparte gainetik ikusten duguna, bakarrik gainetik ikusten dena oso garrantzitsua da. Landaredia, fauna ere, oso garrantzitsua da konservaziorako. Baina, metaketa horrek ematen dugun informazioa aintzinakoa ezagutzeko, horrek erabateko garrantzia ematen dio zoikazegie. Eta oso datu bereziak aurkitu daitezke, eta adibidez beti azpimarratzen duguna Belateko kasuan izaten da, ez? Orain, Belateko zaikaztegia, Belateko mendatean dagoena. Hor kasu hortan esan behar da, orain ez dagoela aktiboa, bere garaian urak kendu zitzaion, lehortzen saiatu egintzen, eta dagoeneko ez dago aktiboa, baina zoikatzen metatuta dago, eta ikartu daiteke. Horra adibidez, orain gaur egungo paisaian, pagadia da nagusi. Eta aldiz, laginak ikertzen ditugunean, ikusten dugu orain dela 3.000 arte, pagoaia ez dela agertzen. Olako datu aniz, ikusteko nola aldatu den paisaia, nola kudeaketak ere aldatu duen paisaia. Hor ikusti dezakegu. Orduan, zientifikoki interesa handia dauka, historia erakusten digulako, 3.000 urteetarako klimak edo landaretza ezagutu dezakegu. Hortxe gabiltza. Nafarroko zoikaztegiak ematen du 10.000, 12.000 urteko antzinatasuna izan dezaketela. Horke, garai guzti hortako informazioa jaso dezakegu. Oso interesgarri. Eta baina hori ez da, begibistan ezagutzea zailagoa izango da. Begibistakoa geratzen dena da landaredia. Baina landareri hori ere aldi berean izango da, prozesua jarraituz gero, mendik urte batzutara noski, jarraitu dezake bai, edo, orain ez dira baldintzak oso egokiak zoikaztegi berriak sortzeko. Baina, bai jarraitu dezaketela gaur egun arte mantendu direnak. Eta hemen orduan interes zientifikoa du batez ere, baina ipatuzu Europako iparraldean ere asko agertzen dela, beste erabileraren bat edo ematen zaio zoikatzari? Beitu, bada bi egoera daude, ez? Adibidez Europa baian. Europako iparraldean zoikaztegiak erabateko zabalera handia dute, baina asko kudeatu dira, zoikatza asko ateratzen da, orduan, portzentai altu batean galdu dira, orain ez daukat buruan datua, baina azalera handia galdu egin da ere, horregatik garrantzizko habitatak dira beraientzako ere. Europako hegoaldean egoera desberdina da, esan dugun bezala, ez? Isla bezalak mantendu direlako, eta hor garrantzi gehiago dutelako. Baina erabili da batez ere ikatza modura, baina eraikinetarako ere, eta gero, substrato modura lorategientzat ere. Eta, badakigu, horretarako oraindik, gaur egun, zoikaztegiak kudeatu egiten dira, eta, badago gur, Euskal Herrian mailan, badaukagu adibide bat, batzuk igual ez dute zautuko, baina horre Barazarko mendatetik gertu, bazegoen zoikaztegi bat, Saldropoko zoikaztegia, eta hori 70 marko, Belatekoa bezain garrantzitsua, hori, gure inguruko zoikaztegien modura. Hori 70ko hamarkadan edo kudeatu egin zen, eta bertako zoikatza guztiak galdu egin zen. Desagertu egin da zoikaztegi bat. Azkeneko hamarkadetan. Baina ustez lanen nahi dela berreskuratzeko eta... Baina berreskuratzen saiatzen nahi dira bertako landaredia. Baina zoikatza galdu zen. Eta ez da hain zarra kontua, ez? Hori aukerretuan nago, 80 hamarkada hartaraino ibili ziren esplotatzen edo. Bai, guztiak egin zen, bai. Eta bukatzeko, ze baldintzako betu beharreko litzateke bizigarriagoa egiteko Pirinioetako herriak? Pirinioetako herriak oso bizigarriak dira, berez. Ez da bizigarria ez dela, gertatzen dena da, Pirinioan bizitzeak baloratu egin behar dugu, ezta? Esan nahi dut, urte askotan adibidez landa eremuan gertatu izan da, arrakasta eukitzea zela hiriburura joatea, ezta? Nik uste dut pertzepzio hori aldatu behar dugula, landa eremuan bizi direnak ere bizi kalitatea badutelako, ezta? Orduan,
Ez da inbeste bizi kalitatea, noski zerbitzu publikoa mantendu behar dira, noski zerbitzu bat egin behar da, noski zerbitzu garrantzitsua mantendu behar dira, baina hor eskatzen du, nik uste, mentalitate aldaketa bat, baloratu behar dugu guk duguna lurraldean, jende asko baloratzen du, eta nik uste dut, lehen esan dudan bezala, azken urtean sortu dira mugimenduak, pixkat kontzientzia hori aldatu nahi dutenak, ezta? Pirineoan duguna nolabait baloratu nahi dutenak, eta benetan bertan bizitzeak merezi duela kontzientziatu nahi dutenak, ezta? Ze berez, esan dugun moduan, Pirinioak bizigarria dira, gertatzen dena da, baldintza berezi batzuetan bizi gaitezke hor. Adibidez, lehen esan dugun bezala, bertan lan nahi izan ezkero, aukera gehiena autonomo izatetik dator, ez enpresa bateko lanetako soldata batetik. Eta Frantziako aldean politika ezberdina da, orduan zer dugu ikasteko? Nik uste dut, iparraldean gauza asko ikasi ditzazkegu. Adibidez, bertan asko baloratzen dute beraien landa eremua. Nekazari izatea eurentzako eta landa eremuan bizitzea, eurek harratu egiten dira, horregatik harro sentitzen dira. Bestalde, egia da politikak ere malguakoak direla eta kontuan edukitzen direla benetan landa eremuak dituen benetako arazoak eta eguneroko arazoak. Bestalde, nik uste dut baita ere Frantzian orokorrean politikak kontuan izaten dituzte benetan landa eremuak dituzten beharrak. Adibidez, lehen komentatu dugun osasun eskakizunak lehenengo sektoreko ekoizlentzako ez dira zurrunak. Gero, adibidez diru laguntzetan ere, hemen proiektu bate diru laguntza lotu nahi baldin badu eskatzen zaio, erosten du makinaria eta lokala eta dena berria izatea, bestaldean ez da inbeste eskatzen, eta horrek ere muga garrantzitsuak jartzen ditu. Gero, diru laguntza ezberdinak ere kombinatzeko aukera badago, nik uste dut badute eskarmentu bat, orokorrean da eskarmentu bat urte askotakoa modu zabal batean eta ikuspuntu askotatik nolabait kontuan edukitzen dituztela benetan politiketan landa eremuak dituen benetako beharrak, eta hori da nik uste dut guri falta zaiguna hemen. Eskaladan ohituratutako gita batek nola bisitatzen du GR11 bezalako ibilaldiak? Zer xarma duzu zuretzat? Bakoitza mendira joaten garenean bilatzen dugu gauza bat, helburu bai lasaitasuna, bai zailtasuna, edo zer gauza. Orduan eskalatzaileagoa izateak ez du kentzen olako ibilbide bat egitera. Azkenean da mendian sentitzen nahi gustora, eta paraje derrak horietaz disfrutatzeko eta ezagutu beharko zirenak. Edozen mendizalek egin beharko zituen gutxienez horiek eta gero alik eta gehien, baina bueno. Eta azkenik, ze animo eta ze aholku ematen diozu edozein ikus-entzuleri mendira itzultzeko, mendira joateko? Mendira joateko itzultzeko, disfrutatu dezala. Saiatzea beldurrei, adibidez, aktibitate berri bat praktikatzerako orduan aurre egiteko beldurro horiei, eskaladan adibidez, baina, disfruta dezala. Eta buruan dituen bisitatzeko leku horietaz, hori, alik eta gehien disfrutatu, eta ondo pasatzea horrek emango ditzulako bultzada berriz bueltatzeko edo horretan segitzeko. Ze ikasketa burutu dituzu mendizaletasuna lantzeko orduan? Ikasketak, eskolan denak bezala, ikastolan hasi ez dakit zertan, baina ezagutera eman zidatenetik mendi gidarien inguruko formakuntza hau, egon nintzen Aragoien, hemen Nafarroan, ez Bizkaiko hortan eskola horiek ziren existitzen oraindik, orduan Aragoira jo nuen, Benaskealdera, eta hor titulatu nintzen, tekniko deportibo alta montaña. Eta zein izan da zure ibilbidea? Profesional mailan izan zen ikasketa horietan hasi, eta azkenean ezaguten dituzu kideak zurekin batera daudena titulatzen, eta, hasten zara, ez den dizute kurtso bat eskaintzen, emateko, behar duzu hau, eraman behar dut pertsona bat ez dakit nora, netora, pixkanaka hasten zara, eta formakuntzaren
formakuntza egiten ari nuen aldi berean, hasi zitzaizkidan lan horiek ateratzen, eta gero erabaki nuen hontan saiatzea, nire kabuz, eta hor egiten dugu. Munduan zehar zemenditan ibili zara? Bueno, nahi baino gutxiagotan, baina, mugitu naiz pixka bat, bai Estatu Batuetan, Norvegian, Alpetan, pila bat, nahikotxo, igual bigarren jolastokia niretzat izan dira Alpeak. Mendizaleetasunak mendi handiak igotzea edo eskalada egitera bultzatu zaitu? Gehiago eskalada. Ja ez bakarrik eskalada arrokan, ezagutzen den bezala, baizik. Nik mendi garaiak egiteaz baino, nahiago izan dut teknikoki gehiago eskatzen zuten mendi horietara jotzea. Bai eskalada aldetik edo ez dakit, eskalada, bai arrokan, bai itzotzean, bai bilatzen zela, ibiltzea besterik ez diren mendi horietaz aparte joatea. Zaletasuna lanan bilakatzea sorte bat alda? Niretzako bai. Sorte handia gainera. Hasi zinenetik orain arte ez aldatu da mendiarekiko duzun ikuspegian? Errespetua. Bai inguruarekiko eta bai inguruan ditudan pertsona horiekiko. Errespetua eta ezagutza. Eta zer erronka dituzu aurrera begira? Gutxienez orain arte bezala segitzea eta leku gehiago ezagutzea eta nire ondoko jendearekin mendi horietan disfrutatzea. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.